Mendian, larrartian, aurkitzen da loretxo bat. Aurrian, umetxo bat, loretxoari begiran. Bai? Zein duzu gaur? Festa batera noa lagunekin. Ez zara joan dira, Bueno, vale, agur. Du, Niko, festa bat dago. Atatzea? Bai, orain jeste naiz, kartaratuko dut eta orain atatzen naiz. Vale. Ez da, guazen da. Orain ikusi duzuen egoera, bikotekideen harreman toxiko eta osasun gaitza izan da. Bikote harreman posesibo eta kontrolatzailea izan da. Ondorioz, menpekotasuna eta beldurra sortzen du. Zure inguruan hau gertatzen ari baldin bada, dudarik gabe gelditu ezazu. Beldur barik!